Kaixo, ni Maitane Monasterio naiz eta gaur nire ikasketa amaierako lana aurkeztuko dizuet. Hasteko esan beharra daukat barne diseinatzaileaz aparte aurrezitzailea naizela eta beraz nire bi ikasketak batzea eta proiektu polit bat egitea oso ideia ona iruditu zitzaidan eta gainera nire herrian zerbitzu bat ez dagoena aurrera eramatea eta espero gustoko izatea. Hasteko hau izango da pizkat ikutuko dudana, pizkat ingurunearen testuingurua, gaur egun erabilera eta bar. Gero ni prozesuan egin dudan ikerketa eta kontzeptua, gero espazioen banaketa bai plantan eta bai sekzioan, giroak ere aipatuko ditut pizkat ambienteak ikusteko eta irudiak ikusteko. Baita nik diseinatutako altxari batzuk ekarri ditut eta bukatzeko ondorioak eta infografia batzuk. Hasteko nire lokala Las Carrerasen kokatzen da, mehatxaldean. Lokala oso ingurune berdean kokatzen da eta ikusten den moduan lokala hemen kokatzen da eta 500 metrotara edo gutxi gora bera eskola publikoa kokatzen da, baina eskola honek soilik dauka zerbitzua 2 urtetik aurrera. Orduan nire proposamena bada haurreskola bat proposatzea 0-2 urte tarteko adinetan. Zerbitzu hau herriari onurak ekarriko dizkio, azkenean familientzat eta laguntza ematen die, eta eskola ondoan egonda nik uste puntu positibo bat dela proiektua aurrera eramateko. Gaur egun eraikina, ez dut aipatu, baina eraikina 3 solairutan banatzen da. Guztira 345 metro karratu erabilgarri ditu, gutxi gora bera. Eta, esan duen moduan, 3 solairutan banatzen da, aurrerago azalduko dudala hobeto. Eta gaur egun jubilatu gune bezala gehien bat erabiltzen da, baina baita erabileran itzeko espazio batzuk ditu. Gero, aurrerago azalduko dela baita, eraikinak badauka ingurunerekin kontaktua, baina ez dauka espazio ireki pribaturik. Orduan aurrerago azalduko dut, baina hemen ikusten da justu eraikinaren aurrean dagoen parketxoa, gero hori mantendu edo pizkat sakonduko dudala. Diseinuaren helburua azkenean nire lehen ideia izan zen haur eta familiarentzat bideratuta. Hau da, espazio seguru bat sortzea haurrak eroso egoteko eta etxetik eskolara prozesu hori seguruagoa izateko eta haurrak ez sufritzeko. Gero ere funtzionaltasuna nabarmendu nahi izan dut. Eta azkenean haurra etxean bezala egoteko moduan egitea eta hauek izan dira nire pizkate inspirazio iturriak. Eta ikerketarekin hasteko azkenean haurreskoletan eta eskoletan eta bar erabiltzaileak haurrak dira eta beraz behar batzuk daude horiek aurrera eramateko. Orduan ni espazioa solairuka banandu ditut eta beheko solairuan, geroago ikusiko da hobeto, beheko solairuan azkenean harrera espazioa jarri dut eta eskolarekin lehenengo kontaktua daukan espazioa, non zuzendaritza, irakasle gela, karriton espazioa eta bar, sartu ditudan. Gero lehenengo solairuan 0 eta 1 urteko elkargunea sartu ditut, bertan elkarrekin egoteko, eta gero ja nagusiagoak 2 urteko espazioa goiko solairuan. Azkenean espazioak, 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 espaz
espazioak nahiko polibalenteak izango dira, hau da, ez da aurrak prozesu bat daramate eta berdin du igual urte bateko ume batek, igual bi urteko beste ume batekin egon daiteke, orduan ez dago arazorik solairu batean edo bestean egoteko. Hau izan da gehien bat nik erabili dudan paleta kontzeptuala eta materialak proiektu osoan zehar. Azkenean material naturalak, kalidoak, leunak izan dira eta proiektu osoan zehar sartu ditut. Eta orain espazioaren banaketarekin konparatuko da gaur egungo erabilera eta nik proposatutako egoera, hau lehen beheko solairua da, eta ikus daiteke nola gaur egungo egoeran espazioa nahiko konpartimentatuta dagoen eta ni hori apurtu nahi nuen, baina bai azkenean espazio pribatua edo irakasleen espazio pribatua baita beharrezkoa zela eta orduan espazio honetan kokatu gindet. Eta gero beste guztia irekia hori bai, 8 zutabeak kontuan hartuta izan diela pizkat zaila egitea. Lehenengo solairuan berriz pareta guztiak desagertu egin dira eta soilik planteatu ditut bi tabik edo bi itxiera. Badala aldagelen espazioa eta lo egiteko espazioan jartzen direnak. Gero erdia, aurrera azalduko, baina erabilera anitzak eta bar. Eta gero bigarren solairuan, azkenengo solairuan, lehenengoan bezala, espazio oso irekia zen, azkenean 4 uretako teilatua dauka eta altuera nahiko handia da. Eta espazioa behekoa berdin planteatu dut, aldagelak, eta gero hemen lo espazioa hemen egoteaz aparte, atzeko partean planteatu egin dut. Eta hori, azalduan bezala, espazioa 3 solairutan banatzen da, azkenean harrera gunea behekoa izango da, hemen lehenengo solairuan 0 bat urteko elkargunea eta goian 2 urteko elkargunea. Lehen azaldu duan bezala, eraikinak ez dauka kanpo naturarekin kontaktu edo espazio pribaturik. Orduan, nik proposatzen dudan ideia, aurrean dagoen gaur egun patiotxoa, pizkat konpontzea eta itxiera moduko bat jartzea hau finkoa izango dana, eta gero hemen 2 ate planteatuko dira aurren segurtasuna bermatzeko, eta itxita egongo dira goizeko 7:00 arratsaldeko 5:00 arte gutxi gora bera, eskola irekita dagoen heinean. Hori, beheko solairuan, lehen azalduan bezala, azkenean guraso elkargunea planteatuet sarreran txoko txiki bat egiten. Gero hemen irakurtzeko edo lasai egoteko espazio bat planteatu egin dut, eta hemen jolasteko espazioa aurrak bertan egoteko lasai, eta bukaeran karrito txokoak prestatu egin dut. Gero bai irakasle gela bertan planteatu egin dut, eta idazkaritza eta irakasle gela konektatuta daude, nik uste nuelako nahiko harremana zeukala. Gero komunirizgarria planteatu dit hemen, eta komun hau edonork erabili daiteke, kanpotikan datorren norbait erabili daiteke, eta bukatzeko irakasleen aldagela eta komuna, komun pribatua proposatu egin dut. Gero lehenengo solairuan, espazio hau 0 urteko elkarguna izango litzateke, beste hau urte batekoa, baina lehen aipatu den bezala, espazioa komunikatuta dago, eta berez ez dago behartzen duen
ezer umeak leku baten edo besten egoteko. Komunak hemen planteatu dira, hemen ikusten daiteken bezala, espazioa nahiko ikusgarriz egoteko eta segurtasun hori bermatzeko. Eta espazio honetan umeak garatzeko espazio bat planteatu gindet, lo egiteko espazioa, eta erdian psikomotrizitatea eta erabilera anitzeko espazioa ere aurkitzen da. Eta bigarren solairuan berriz, lehenengoan bezala, komunak eta aldagelak hemen planteatu dira, lo egiteko espazioan elkartuta. Hemen ikus daiteke nola denbora guztian espazio guztiak ikusten diren, segurtasun hori ere bermatzeko, eta azkenean, lehen ez aipatu den bezala, haurrak lasai egoteko, eroso eta aske sentitzeko bertan. Giroei dagokionez, azkenean, nik 0-2 urte haurrentzat egokituta izan da, azkenean beraientzat egokituta dauden altxariak, jostailuak eta planteatu dira. Kolore paleta baita nahiko leuna da eta gaur egun eskolak nahiko aldatzen ari dira, baina orain dela urte batzuk hasi ziren kolore oso potenteak erabiltzen eta oso estresanteak, eta nik hori ekiditu nahi nuen, eta beraz erabilitut material neutroak eta kalidoak direnak. Kalitate hori bermatzeko eta segurtasun hori bermatzeko zoru irradiatzailea jartzea planteatu dut. Azkenean haurrentzat lurrean daudela oso egokia dela deritzot, eta baita isolamendua sartu da sabaian, egurrezko egitura denez, kalitate hori bermatzeko. Gero, elementu nabarmen batzuk aurkeztuko dizuet ni diseinatutakoak dira, eta hasteko idazkaritzako mostradorea bat da, azkenean espaziora egokitu behar zen, eta pizkat bi zutabeak integratu behar ziren, ze oso erdian zeuden eta nahiko oztopo izan dira. Baina, bertan sartzea lortu izan dut, eta gero oheak ere ni diseinatu ditut, azkenean aurraren askatasuna garatzeko nahiko txukunak dira eta bertan beraiek autonomia garatu aldute eta irakasleentzat erosoa izaten da sorbaldako eta. Eta beste bi horiek ekarri ditudanak, maketan ekarri ditudanak, eskala bat 10 daude eginda, eta espazio hauek, jolasteko espazioa, hasteko, azkenean aurren garapena ere jorratzen dute, psikomotrizitatea oso garrantzitsua da, orduan nahiko espazio hori garatzeko espazioak sortu ditut, eskailerak ditu, elkarren artean konektatuta daude, gero ere eskalatzeko gune bat, piztina bola, eta gero okuloa edo ojo de buey deitzen dena bertan esploratzeko. Eta beste altxari hau, bada irakurtzeko edo lasai egoteko altxaria, non idazkaritza alboan kokatzen dena. Hemen azkenean aurrak bertan nahi egatzean eroso egoteko edo denbora pasatzeko espazio bat egitea lortu nahi izan dut. Eta ikusten den bezala elkartasuna eta bateratasuna ikusten da materialen inguruan eta beharren inguruan. Ondorio bezala, azkenean nik uste proposatu dudan ideia nahiko, herriarentzat nahiko punto a favor dala. Ze azkenean bai egia dela herri txikia izan da, ume nahiko daudela eta familiekin hitz egin da eta bar,
nik uste beharrezkoa dela honelako zerbitzu bat eskaintzea, eta hori, azkenean pozik geratu naiz emaitzaekin, eta bukatzeko bideotxo bat prestatu dut ikusteko, espazioak ondo ikusteko. Ez dakit. Eta hau izan da dana, eta espero dut gustuko izatea. Mila esker.